izaki bizidun baten genoman beste izaki bizidun baten informazio genetikoa txertatzeari deitzen zaio transgenikoa. Transgenikoek bilatzen dutena da, azken batean, landare baten ezaugarri konkretu bat hobetzea. Transgenikoen barruan badira hainbat hildo desberdin. Horietako bat da, adibidez, tomate batek hotzari aurre egiteko daukan gaitasun hori gehitzeko, arrai baten informazio genetikoa txertatzea. Beste bat izango litzateke, gaur egun nekazaritzan erabiltzen diren herbizidak, hau da, belar txar bezala ezagutzen direnak hiltzeko edo erabiltzen den produktu kimikoa, herbizidekiko tolerantzia bat garatzea. Hau da, patata bati bere genoma eraldatzea, herbizida konkretu batekiko tolerantzia hori garatzeko. Hau da, patata ereiten da, soro guztian, botatzen da herbizida hori, eta soro hortan patata bakarrikan aterako litzateke bedar txarrikan gabe. Beste hildo bat izango litzateke arto batek insektueri aurre egiteko daukan gaitasuna areagotzeko, lurrean dagoen bakterio baten informazio genetikoa txertatzea arto horri. Hauek dira, era orokorrean, transgeniko bezala ezagutzen direnak, naiz eta izen orokorragoa den genetikoki eraldatutako organismoak. Izan ere, transgenikoa da berez genen transferentzia. Eta besterik gabe, kalean edozein kasutan ere, gaur egun gehien edo oso zabaldua dagoena da transgenikoa.